Arratsaldeko laurak izateko 7 minutu falta diren honetan, Realaren denboraldi hasiera aztertuko dugu. Gogoratuko dugu txuri-urdinak selekzioen lehen geldialdi honetara 6 punturekin iritsi direla, 3 berdinketekin eta garaipen batekin. Lehen partidarekin hasita, Gironaren aurka irabazten hasi ziren txuri-urdinak Kuboren gol baten ondorioz, baino gero bigarren golaren bila joan ez izanak kondenatu egin zituen Imanol Alguazilenak eta Dobikek berdinketako gola egin zuen. Bigarren norgehiagoka are krudelagoa izan ere oso azkar hasi zen Reala Zeltaren aurka ganoetan irabazten, baina azken minutuan Oskar Minguezak korner batean gola egin zuen eta horren ondorioz bana amaitu zen norgehiagoka, baina hori etzen norgehiagoka horretako konturik okerrena izan. Okerragoa izan zen Realak 5 atzelarirekin amaitu izana, hori akats handia izan zen, hanka barruraino sartu zuen Imanol Alguazilek egun horretan 5 atzelarirekin amaitu zuen Realak, etzen bigarren gol baten bila joan, eta beno, jada bi jardunaldi baziren non etzen esperotako hasiera hori izan. Kontuan hartu behar da ere oraindik plantilla itxigabe zegoela ordurako. Amari Traore ari zen eskuin hegaletik, haien ere bai ezker hegaletik ongi jokatzen, baina behar bada aurrealdean falta zitzaion txispa hori, ezta? Barrene eta Kubo oso ongi aritu ziren, baina Carlos Fernandezi oraindik ere falta zaio, gol gose hori gehiago behar du, arean gehiago egon beharra dauka Carlos Fernandezek, Sevillarrak, eta norgehiagoka horietan etzen egon. Gero Las Palmas iritsi zen, Las Palmasera egin zuen bidaia Realak, eta bertan Usnako emaitzarekin amaitu zen. Egia esan, norgehiagoka horretan Sandro Ramirezek ez zuen golikan sartu, nik ez dakit nola, egia esan, baina hor Realak batez ere lehenengo zatian oso itxura txarra eman zuen, eta orokorrean esan behar da ordurako ja zalantzak piztuta zeudela. Bigarren zatian hobekiago jokatu zuen, askoz ere hobeto esango dugu, lehen zatia oso eskasa izan baitzen, askoz hobeto jokatu zuen bigarren zati horretan Realak, eta bigarren zati horretan ikusi genuena izan zen pixka bat erasorako gogo gehiago bezala, ez da? Behar bada Zelta eta Gironaren aurka bigarren gol hori sartzera joan ez izana ere egin zion zerbait Realari, horretatik ere ikasi zuten noski txuri-urdinek, eta ondorioz naiz eta norgehiagoka Usnako emaitzarekin amaitu, behintzat norgehiagoka amaiera sentsazio honekin amaitu zuen Realak, eta hori izan zen norgehiagoka horretako konturi garrantzitsuena. Gero, laugarren jardunaldian Granada iritsi zen Anoetara, eta hemen ja oso bestelako joko bat ikusi genuen. Alde batetik Imanol Alguazilek Mikel Oyarzabal puntan ipini zuen, 9 faltsu moduan, eta 5 gol egin zituen Realak, gainera ongi jokatuz, jada ikusten zenez, plantilla itxita eta beste patxada batekin jokatu zuela taldeak, beste esango dugu erasokorrago ere aritu zirela, eta hori noski aurreko norgehiagoketan egindako akatsengandik ikasita lortu zuen Realak, azkenerako aurkitu zuen formula, irabazteko formula. Egia da Granada gauza handik ere ez zuela egin, baina estutu zuen hala ere, eta horren ondorioz lehen garaipena iritsi zen Realarentzat egun hartan. Bestalde, orain pixka bat esango dugu denboraldi hasiera barkatu oso irregularra izan dela Realarentzat. Beste zerbait espero zen, baina nik beste aldeari begiratuko nioke. Azkenean orain azken norgehiagoka hau irabazi du, geldialdiaren ostean Real Madrid eta Inter datoz, bi norgehiagoka oso zail, batetik Real Madrid egungo ligako txapeldun ordea eta egungo liderra, norgehiagokarikan galdu edo berdindu ez duena, dena irabazi duena orain arte, eta bestalde batetik berriz Inter txapeldunen ligako txapeldun ordea, beraz
oso bi norgehiagoka zail datozkio Realari eta Granadaren aurka irabazi izanak arnasa eman dio talde txuri urdinari eta nik uste horrekin geratu behar garela. Ea zer gertatzen den hurrengo jardunaldietan, orain geldialdia dator, hauxe izan da esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.